Garoña diseinatu zen 40 urterako, gorengo jota 40 urte. Eta orain nahi duten Iberdrola eta Endesa da 2022 urtera arte martxan edo ekoizten energia egotea. Eta kontutan izan behar da baita Fukushimako lehenengo unitateko modukoa dela. Orduan, Fukushima istripua izan zenetik, segurtasun erakunde europearrak eskatu diete beste neurri batzuk. Eta horretariko neurri bat da beste energia unitate bat izatea. Eta hau orain ez dago jarrita. Kostea energia unitate bakabe egiteko dena 150 milioi euro izango litzateke. Eta hori ere beste koste bata Iberdrola eta Endesarentzat. Eta ez dakigu prest dauden hori egiteko, ezta? Orduan, guk pentsatzen duguna da behin betikoa edo provisionala hartzea eta gero esan dugun moduan. Ez da, lukro zesantea eskatzea estatuari martxan jartzen ez bada. Orduan, uste dugu hau ez dela bakarrik Garoña. Garoñaren kasua da horretan, baina Garoña izan diteke lehenengoa. Garoñan lortzen bada martxan jartzea edo behintzat baimen horrek teknikoak izatea, beste zentral guztiak Espainian estatuan dago sana beste 7 uste dirala ere eskatuko zuten hori, beste 15-19 urte gehiago. Eta hau Europan kasu bakarra izango litzateke horrelako adin batera heltzea zentral nuklear bat. Lehenengoz Araban sortu zen, Gasteizen. Eta hemen Bizkaiko forua orain urte bat eta piku urte bat eta erdi inguru sortu zala. Eta helburua esan dugunez hori da, ez da, Garoñarekin moztea da. Garoña guztiz behin betiko iztea eta eraiztea. Ez da, planteatu ginena eta kanpaina hori, horren barruan dago, zelan Garoñarekin moztu. Ez da, idea hori izan. Orduan, gehien uste duguna izan daitekela, edo eraginkorragora izan daitekena da, portabilitatea lortu, hau da, zer da portabilitatea? Portabilitatea telefono mugikorra moduan egiten da moduan, konpainia batetik bestera aldatzea. Hemen, kontutan izan behar da, Garoñaren ugasabak, naiz eta Nuklenor izan enpresa, ugasabak dira, Iberdrola, erdia eta beste erdia Endesa. Zelan lortu Garoñarekin moztu? Iberdrolatik, hemen Endesako bezeroak ez gagoz, baina Iberdrolakoa gara da guztiok, alde egitea Iberdrolatik. Horretarako zer egin dugu, antolatu dugu ekitaldi txikitxo bat, baita unibertsitateko edo kulturako ordezkariak, baita kiroletako ordezkariak eta euren atxikimena emondaian kanpaina hori. Talde ekologistak, auzoetako taldeak, partitu politikoak, alderdi politikoak, sindikatuak eta osatzen dugu. 25 atxikimendu izan dugu eta izango dira bertan barikuan.